Oso erabilgarria den estatistikarekin lotutako beste kontzeptua itxarotako balioa dugu, eta hori da hemen aztertuko duguna. Lehenengo eta behin daukagun, kasu honetan ere aztertuko dugun edo kontxeatuko dugun aldagaia X izango dugu, baina beste aldagai bada, beste magnitudea bada, baina gauza bera izango litzateke, bakarrik izen aldatu beharko genuke. Ordan, X-en batez bestekoa adierazteko alako ikurra adierazten da X barra batekin edo X bera bi ikur hauen artean jarrita. Era horretan adierazten dugu zein den X-en batez bestekoa. Nola kalkulatzen da? Bueno, normalean daukagun X aldagaia diskretua balitz, X-en batez bestekoa kalkulatzeko daukagun aldagaia diskretua balitz, orduan, X-en batez bestekoa kalkulatzeko egin behar duguna da X-en balioak, bider beraiei dagozkien probabilitateak eta guztioen batura egin beharko genuke. Izango litzateke batukaria I, hau dira dauzen X-en balioak, XI, X-en balioak, bider hauei dagozkien probabilitateak. Hori daukagun aldagaiak diskretuak direnean, baina jarraituak direnean, izatez gure kasuak, gehien bat interesatzen zaigunak, dira jarraituak direneko kasuak, ze X aldagaia esate baterako edozein balio batzuk hartu ditzakelako. Bueno, edozein kasutan ere, daukagun aldagaia jarraitua bada, ordan egin behar duguna da gauza bera, baina batukari hori integral batekin ordezkatuz izango litzateke, integrala, esparruan egindako integrala, X bider, X hori dagokion dentsitate probabilitatea. Kasu honetan, PXT, hori izango litzateke T aldiune baterako X-en funtzioan daukagun dentsitate probabilitatea. Eta bider diferentzial X, beraz guzti horren integrala egin ezkero, kalkulatuko genuken X-en batez bestekoa. Ordan, hau kuantizazioen aldetik, beraz, kuantitatiboki nola kalkulatzen den, ze forma erabili behar dugun hori kalkulatzeko. Hala eta guztiz ere interesantea da baita kualitatiboki aztertzea zein den X-en batez bestekoak eta honen inguruan egon daitezken hainbat bitxikeriak edo horrelakoak. Bueno, hauek aztertzeko has gaitezken ikusi ditugu adibide diferenteak. Lehenengo hasiko gara hementxe daukagun adibide honekin. Demagun hau dala daukagun dentsitate probabilitatea, X-en dentsitate probabilitatean irudia, X-en funtzioan irudikatuta ikusten duzuenez, maksimo bat dauka, ez da erabat simetriko, lehenengo eta jarriko dugu zein den maksimo horren kokapena, hau, ze dugu, XM-rekin izendatuko dugu, eta ikusten duzuenez, maksimo honekiko ez da erabat simetrikoa, ze eskeraldean egoteko probabilitatea eskubialdean egoteko baino txikio bat dugulako, eta lehenengo eta behin adibide honekin adierazi nahi duguna zera da. Gauza bat da probabilitate handiena duen puntua, X-em izango litzatekena, eta beste gauza bat da X-en batez bestekoa. Ez dira, normalean, ez dute zertan eta berdinak izan behar. Kasu honetan, X-eren eskubian dagoen probabilitatea handiagoa denez, eskubirantz desbiatuta izango dugu X-en batez bestekoa. Adibidez, alde honetarantz, hemen egongo litzateke X-en batez bestekoa. Beraz, honekin adierazi duguna da, zera da, normalean, X-en batez bestekoa eta probabilitate handiena duen puntuak, ez dute zertan eta puntu bereak berdinak izan behar. Noiz espero dugu berdinak izatea? Hementxe daukagun adibide honetan ikusiko dugu ze gertatzen den, adibide honetan esate baterako daukagun dentsitate probabilitatea simetrikoa da. Simetriko zerekiko? Simetriko maksimo honekiko. Beraz, goiko dentsitate probabilitatearekin duen diferentzia hoize da bekoa hau simetrikoa dela eta goikoa hau ez da simetrikoa. Kasu honetan aldiz, puntu honekiko, hementxe jarri diot maksimo honi, jarriko diot goiko marra, ez da horrelakoa, honek bakarrik adierazten du zein den probabilitate handiena duen puntua, XM honekin adierazten duguna. Baina, kasu honetan, dentsitate probabilitatea simetriko izan da, eskerrean eta eskubian egoteko probabilitatea berdinak izango direnez, kasu honetan bai, X-en batez bestekoa, XM-ren berdinekoa izango dugu. Beraz, berdinak izateko dentsitate probabilitatea simetriko izatea espero dugu. Hementxe dugu beste
egon daiteke beste bitxikeri bat edo beste kasu bat, nolabait, pixka bat arraroa dana, baina gertatu daitekena. Hementxe dugu beste dentsitate probabilitate bat, non hementxe ikusten duzuenez, bi maksimo ditugu, alde batetik hementxe dugu bat, eta beste aldetik hementxe dugu bat. Ikusten dugu nola bi hauek berdinak izan da, orduan bai dentsitate probabilitate hause simetrikoa dala baita puntu honekiko, orduan non egongo da kokatuta X-en dentsitate probabilitate honi, dagokion X-en batez bestekoa, segurazki asmatu duzue, erdiko puntu honetan. Erdiko puntu honetan egongo litzateke X-en batez bestekoa. Behabitu ze bitxikeria da. X-en batez besteko erdiko puntu honetan egongo da, naiz eta puntu honi dagokion probabilitatea nuloa izan. Beraz, izatez, dentsitate probabilitate honi dagokion partikularen posizioa neurtu ezkero, inoiz ez genuken lortuko X-en batez bestekoari dagokion balioa. Ze honi dagokion probabilitatea nuloa izango litzateke. Eta guztiz ere, batez bestekoa hause da. Beraz, esanguragarri alda partikularen posizioa aztertu nahi dugunean, batez bestekoa ematen dugunean, segun eta, ez du zertan eta, adibidez, normalean, bai dauka behintzat probabilitate handiagoarekin lotutako elementu bat, daukan erlazio bat, baina ez du zertan eta X-en batez bestekoa ez dago zuzenean erlazionatuta probabilitate handiena duen puntuarekin. Bakarrik daukagun banaketa simetrikoa denean holakoa den. Hasta gerta daiteke, azkeneko kasunetan ikusi dugun bezala, X-en batez bestekoari dagokion probabilitatea hasta nulua izatea. Orduan, normalean, daukagun ziurgabetasuna dala eta partikularen posizioaren ideia bat izateko, behintzat lehenengo hurbilketa bat izateko, batez bestekoa ematen dugu. Baina, kontu handiarekin hartu behar dugu balio hori, ze gerta daiteke, esanguragarria, partikularen posizioaren informazio esanguragarria ez izatea. Beraz, ezberdin duen behar dugu, zer den probabilitate handiena duena, eta zer den batez bestekoa, eta hauek bakoitzak duen esangura fisikoa.